Gure bost naufragoak Kaio Montetxikora iritsi dira, euren zeharkaldiko azkenengo irlara. Eta horrek zer esan nahi du? Finala ate joka daukagula. Hemen, aspaldixan ikusi ez da hemen, lagun xar bat eukiko da bezain. Galerna maitia. Baina gaurko neukiko den barrixak desberdinak izangori. Baten bate etxea bixaltzeko prest. Enaz da mutuko boto hau bera gemetiaz. Ez da berak niri botoa emango didan ala ez, berdin dozte. Atera zaidana ja, burutik, bihotzetik eta aldizte. Hemen da zeuen erabakixe. Ganera, ni minutan hauera ni parkarmena eskatu behar. Gaurko atalean jakingo dugu, zeintzuk izango diren lurra ikutuko duten naufragoak. Ara, urrutira begiratzen baduzue, zuek ere ikusteko gai izango zarete. Urazpin, aurkitu berko dituzue kainoi bola batzuk. Aurkitu, honeak harri, zuen zunuan jarri, eta kanpaiako berko zue, bai? 3, 2, 1, aurrera! Naufragoak, ongi etorri final aurreko atalea. Ongi etorri, 13. atalera! Ondo indezutero? Ondo? Bai, gube gai. ¿Te ríes? ¿Te hace gracia? Ayer nos vemos fuera, majo. Gaba txarra. Momentu baten aizeak aldatu indau, da zegoen ezetasunagatik, ez zutxat. Ez dakigu azkengo badan, baina izan bada azkena txarrenetarikoa. Así que ikusiko gaurko egunak zer bekartzen digun. Mikel zen modu guztien. Gainean. Ez da zirentzun behar. Zergatik. Que Oribe se echaría en la repera, macho. Vamos a molestar a Mikel. ¿Qué mala educación tienes tú también que vas donde Mikel a molestar? Perdona que te diga. Seguro zuberotxean ni de moduen. Ole tú, ole tú. Eta hori da zure lana ondo egitea. Bai, inostasun zeu zer, bai. Zer? Ez dakit. A ver, esan. Ez dakit. Que qué mala educación de Kosuna. ¿Qué necesidad hay de toda esta mierda? Atxobitu, sega totala supermaja, ordueteko casi totala gino ez uno genduzen batera superrondo con gintxetan. ¿Qué te costaba decir, no os movéis? Si os movéis, no limpiar esto cuando hay luz. ¿Qué te costaba? Habla por el pinga y pregunta. A ver si puedes decir algo. ¿Está usted esto te la galetu? Vale. Haces un experimento sociológico, como los que iban a la cárcel, esos que eran un carcelero y no sé qué. O sea, flipatzen harinas. Esto guekin lori apenas, que ven 8, aizea, ¿esto qué mierda es? Kontau, zer? Ez jakite hori, ya sabes que nos vuelve locos. Pero bueno, beharrezkoa da ja oingo momentutan, azkenengo momentutan. Ba, vale. Bi aste eta gero? Vale. Pixket ibiltze zeate aurra adarra jotzen guri, Eta gero gu behin joa adarra eta ja sarraite zeate, ze uste zuek? Zuek bakarrik ala? Kabroi batzu zeatela. Noiz kumerria bestina. Oze, euski jartzean ziberraldia doino? A ber berri honak bien azkenien, debe ser. Ez dakizkigu inoiz bezu lertxe den ondo, baina. Karo, gero gezurretan da bizen ez demora guztien bez, ez dakizu. Espero zenuten momentua heldu da. Hartu zuen gauzak eta biatu Kaio Montetxikora. Azkeneko irlara. Venga, bazen garaia, bai. Dana prest deko guztan. Bai, dana prest dago, bai. Venga, ba. Baltepa! Habe, poza! Gaizki, ez zitek etortzen honea etortzire, Osea, jojo. Baina espero ez. Hau da azkena. Gehiago nauk etorriko. Aio! Azken irla, Kaio Montetxiko. Bagoiez! Aio, Kaio! Buelta arte,
zazpigaren irlatik desblokatuta Kaio Montetxiko. Azkenien! Azkenik goen da. Igartzen da, ja, Gau, ja... Ustuta... Ezin dut egin paripe de buena jarrera, ma. Naiz horrela. Gustatu dut ez nintzen alduko. Bueno, egunon, ze aurpegi kartze dituzue? Ze bazabete hola? Ja kantsatuta. Irleatik etortea be kantsagarria da, ja janari gitxi, lo gitxiago, orduan nabarituten dire ja egunak, ja espero dugu asko ez geratutea, baina nor daki. Bueno, ongi etorri azkeneko irlara, Kaio Montetxikon zaudete, bai? Ezik asko. Eta lurra, beira gertu dakazuen. Beraz, emozio hori mantentzeko eta indarra heltzeko azkeneko pausoi emateko, tope, berda? Bai, urduri torri ga, atzo bez gilun gaba, ez dugu gaba ona pasau. Mira, entxeia sozer badau, aginekin ebatuko txau, betiko moduen. Bestik esati gaba txarra pasabela, baina, Xabizuk, tripi ondo beteta. Igual horregatik izen da, Ez dakit mendik eta lurra ikutu arte hauntz guztia jan bioten, lehengo begisak, oinankia, ez dakit beste guztia faltaia eta. Buru falta igual. Buru bat da, bai, bagarrak. Eta Mikel, zuzer, zer iso? Bai. Ni atxokoa zitzaidan bat ere gustatu. Hor geratu behar ginen lo egitera. Eta gure kanpamenduan egin zenuten zua, gutxi dekogu hemen. Gure motxila, burua eta lo egiteko lekua. Eta aukitzu zenuten horietako bat. Eta jazta, esan behar nuen, eta listo. Vale. Gaur orain egitekoa egingo dut eta pres nao. Oso ondo da jarrera. Baina esan behar nuen. Vale. Nego antzeko paretido, gaua oso txarrena, ezin izan dugu lorik egin. Oso tatu, baina mogotxegu buelta egunari. Torri oso zerre, eta ilargi oso zatar igual gure lankidekin, ez? Bueno, bategaz bakarrik igual, Igual lanian ari dare bai, ez? Bata, ni minduten hau, Natxe jote zu erderara. Bai. Ez grabatzeko. Claro. Hori errespetu falta bat. Hori bai. Bale, ez hau segiduen, hori euskera nade, bale? Hori ez zer esanik. Hori da igual errespetu falta bat, ez? Hori natxe itxizu. Ganea, ni minduten hauera, ni parkarmena eskatu behar. Ez dut ena eskatzen parkamenik, Ondo. Egun hau, Joan! Kaixo! Oriona, garrero. Bueno, Xuantzuk ze, Jose bakazu kontatzeko ala? Azpeitikoko ala, ez du lamore ematen, Ez. Esan una zira-ziratik gerra ematea etorriko nitzela eta momentu zamena guztua, oso guztua. Atzoko erronkie oso gogorra niretzako. Bueno, zorionak, hemen zaude Xuan. Gerrik asko. Eta honek jarraitze dugu, hendik ez da Bai, hemen zehoze ikusiet ez dakit ezerreze pasado, baina... Bueno, bostak zaudete. Eta gaur azkeneko galerna biziko zue. Bueno, danak etxeate lurrea iritsiko oso gertu dakazue, baina danak etxeate aliatuko. Bakixue zuetako batek etxako bide hartzeko aukeri dakarna, arriskun zase, eta gaurko horretan, mengaz. Pero genuen probaren bat, edo finala izatea ja, edo horrelako zehozer, baina galernarik ja ez, sorpresa, beti bezala. Horrela etxara joatea, nire ustez... Bai, golpe gogorra. Bai, da golpe txarra, Bai, txarra. Gure artean ilusio hori kentzea... Korronteak erun behar badozku, korronteak jarraituko gu, ez? Eta, Ilargi, ze iruditzen? Txarto. Zeure laurok gure zaurien batera gonfinalean, nik ikusten azkanpoan segiduan. Emakume bakarra za, aukerak zabalik. Zuk uste ez dituzula merituakin hemen gehatzeko? Bai, azin izten baietz. Da gerrera bat, tio. Pasada, bai. Bere buruan konfiantza euki behar du. Bai. Gero eta gehiago. Dena pasata eta baina etxean eta beti. Gero eta gehiago, bai. Demostrago behintzat, indezu. Bueno, baten bate etxea bixaltzeko prest, entzazu ezeo zer. Baina, ez da izango etxea juteko.
Joder. Finalin sartzeko baino. Eske. Bera, Xabi, ikuste zuan zuratzen botila bat, bale, hartu botila bat, eta segi ondartzarantz. Lehengo aldiz Galernan erabakia hartuko dela, eta printzipioz positiboruz da. Badakit zein jarriko duan botilan. Eta gaina batzuk bere izena jarriko dutela, así que bera izango da lehenengo finalista. Ba, egile esan da, bi pertsonan hartin dauket dudia. Eta ni nire botoa finalean egoteko ziur daukaz. Espero bat ikustea jarri finalean. Espero dute estrategia moduen danak egitea botua eta jarri finalean ikustea. Eta alba da, lehenengokoa izatea, aliketea beton. Egun hor pasatze duten, gero igual ni final horretara pasau eskero, aukera gehiago edo gutxio final dutaz garaipen unako. Azkenien igual bai egongo dela etorkizuna idatzita. Dakit ni norbaitek botako nagoen. Etxeta dut igual baten bat bai, baina, bueno. Egin den ibilbide guztie. Eta beak eukidun jarrerien erekiko erronkatan nola ibilidan eta bar, horren alde jokakotela. Uste badakit nora aterako den. Baina, bueno. Ez naiz izango ni. Laurek uste bihotz eskolastuko dutela. Bestela gurra mongo txiet. Nik uste dut, baiet, Laurek bihotz eskolastuko dutela. Ja, abenturako puntu honetan egonda, Jabatak ere bai. Jabatak zerbait erakutsi bada abentura honetan, bere evoluzioa ikusita izen da bihotza dekola. Hola sontan normala da bakoitzak bere estrategiak jokatzea. Ni horrelakoetan bez naz horregatik haserretuko. Nire pentsamendu arain dago, geratzen garenak zer egin behar dugu. Orduan, geratzen garenak ahulena nire ustez badago finalan, besteak gogorrak dira. Orduan niri gehiago kostako zait joku baten finalera heltzea. Hori da pentsatzen dudana ere. Estrategiarekin egiten bada hori botau, banau garruen. Nire izena agertuko da botila guztietan zenaz ahulena. Iruditzezat emakume honek egin duen aldaketia ikeragarria izan dela. Jarrera beltz batetiken pasau da jarrera txuri bat eukitzea. Hori balora ben berda, ikusi besteik ez dago ez. Azkenengo egunetan nola dabilen alai, gustoa, hitz egiten, parte hartzen, ekintzatan. Eta guk behi adierazti dugu. Da transmititzen nahi dugu, hori bere bizitza amatie. Ustot boto bat bakarrik jasoko dutela, edo igual bapez. Nahiko argi ez oso argi dekotela nori emongo dutzaten botoa, enaz damutuko boto hau beraien motilatz. Hemen dau finalista eta igual irabazlea be bai. Así que urrun heldu, Ez dakit berak niri botoa emango didan ala ez, berdin dozte. Bihotxez doa nire botoa, berak badaki gainera. Ikusiko dugu zer pasatuten da. Bueno, bi pertsonan artien zalantza eukidet, behira, bai binakako fasien eta bai bakarkako fasien egin dunagatik. Ni uste dut, hau egin behar dudala, eta listo, nago pentsatzen estrategietan. Ni idatziko dudan pertsona merezi duela, eta horregatik egingo dut. Hori, atera zaidana ja burutik, bihotzetik, eta listo. Finalista banaz, eta lehen eta irabazten dut, gero eta beto. Ni ez banaz garaile, bera izite. Bueno Oskote, hemen da zeuen erabakixe. Momentu honetan tentzinoiko momentu handi bata, gaur erabakiko baita, zein sartukan gure abenturako lehen finalista.
lehen esan dozuenean nor bidali etxera argi neukan, eta bain be nor guro dut finalan egotea, bai badakit. Eta zein dozu, bisotzaz edo buruaz? Bihotzaz gehiago. Venga, Xabi, Gauza baten bakarreko oinarritu naz, eta, bueno, erabakia bihotzaz hartu binean bai edo bai, hori argi neukan. Momentu honetan, igual ez da ona, Baina oinarte bihotzara biliot oine burua erabiltzea jatan justu erudituko niretzako. Hoxe, neuke bihotzez aukera dut. ze sentimentalak zeaten, ez? Abentura horrek horrea eman gaitu. Mikel, Bestea igual kostatzen zitzaien pizka gehiago, baina hau ziur. Harreman ona egin dugu guztiok, baina bat izan behar zen. Zein maz. Baina harremanak ez daka zerikusirik kompetizioakin, hasten nahi Orain bai, zeate. guretzat bai. Momentu honetan, Baina hemen finalian bakarra ibiliko da, danak lehiatuko zeate danan artean. Baina ni uste gaur bostok pentsatuko dugula ere bidai osoan, bakarrik finalean. Orduan horregatik ari gara esaten hitz hauek, ezta? Bihotziz izan dela eta politxe gelitzen da. Baina, bueno, jarraitxungo, bihargi. Katxe izan da. Ez, nintzako ez. Nik harri ukin dut be bai. Baina eurek esan dakoarekin, ni pentsetan igual. Nintzako gana zala... Osa, ni ahulen nana zen, ez? Buruakin o bihotzakin erabakizu? Ni bihotzekin. Bai, eta harri ukin dut, pentsa bari. Eurek be bihotzakaz egitea botue, nintzako nik uste dut kaltegarri ezin dela. Bihotz handik usase orduan danok. Bai, Puntu honetan, politxe gelitzen da baina, bueno, gaur erabakiko da. Hasingoa zenbaketakin. Ados. Vale. Bailen guja bat ezautzako. Vale. Zer iritz daizu? Zeo zer ondo egin dut orduan abenturan zehar. Bizki baiet. Norbaiten bihotzia mintzat bat zaude, Horregatik dinot. Bueno. Ondo xuan? Momentuz bai. Zuke gauzak ondo dituzu? Hala iritzen? Bai, ez uste. Bestela bere ditzen egongo. Ainoa hengo alitz, beste boton bat egiko zendun. Espero, hala izetie. Momentuz, jabatak bat eta xuaneko bat, bai? Xabi, zautzako. Zerrik asko. Parekatxu, Bai. Bai. Ja. Bueno. Hola. Ondo, Xabi? Bai, neban uste. Zenun uste? Bihotzakin erabakidue, oso maitia zela askotan esan da. Bai, baina ez dakit. Ez dakit eskerrik asko. Bueno, Xabi, momentuz bidazkazu, aurretik zoaz. Xuan bat, eta jabateak beste bat. Bueno, Oh. Gerri asko. empate badao, Aberrointze pasatzean? parekatxu zaudetela eta guztua. Bai. Bai. Ilargi eta Mikel, zuek botoi gabe gatu zeate. zer txartu egin dugu orduen, ez? Eurek ondo eta gutxartu igual. Bihotzez egindako botuek, nintzako kaltegarriak ezin dire zela. Eta zu zeu Miguel bai, boto egelitzu zaz. No, finalera direkto, baina badakit bihotxetan ere nahuela. Xuanek eta Xabik nola boto gehienak zuek egitu zuen, bien artean erabakiko dituzue gainontzekok bai. Oantxe eta hemen, danon artean. Xabikin hasiko geha. Nik ezio besterik egin. Nik zuban bozkatzen dut. Bigarren galernan egon nintzenien bihotzez hitz batzuk esan zauzen, hitz horrek asko unkitu hostien, eta hitz horregatik berak merezi daun nire ustetan hemen egotia nire partez bintzen. Nire ustez Xabi gehon berdu, ze azkenien berak adierazigun bezala
bigarrengo galernan esandako hitzekin ez den nahi beak gehiago sufritzeik, ja neiku sufridu abentura hontan, azkenengo txampan egin du ibilbide kristona izen dela, demostrabula zertako gaidan, eta orduan horretik guztiatik nire botu behantzen. Jabatak, zesatezua? Bueno, ni askotan esan dut, ni finalera llegatzekotan zuban gura nuela nire alboan eukitea, saiatuko naz ni heltzen, baina lagundu albadot berabe lehenago heltzen, hortan saiatuko naz. Finalean ebai lagundu ingo zate elkarri? Ez, finalean ez. Zuban aukeratzen dut, gainera 3 duelo jarraian egin ditu, irabazi ditu 3-ak, así que pentsatzen dut, merezi dauela finala hortan egotea, eta orduan nire boskaketa edo botoa beraren txata. Mikel, zure txanda, venga. Nire botoa Xabiren txata, biekin egin nuen harreman oso gora, baina Xabirekin ikusen nuen, eta nila pentsatzen nuen hori, irabazlea alzela, eta gainera bere jarrera da ezin hobea, ilusioa deko, ez du galtzen, eta horregatik niretzat egon behar da finalean. Xuanek bi, Xabik bi, eta Ilargi, zeure esku da, zeuk erabakitzezu, zein izango da gure lehenengo finalista. Arbideoko Xabi egon da nire denbora guztien txarretan, honetan eta denbora guztien. Bihotz izugarria dauko eta merezi dago finalean egotea, azken nire botua Xabindako pentsau barik ben. Xabi, zorionak. Zuzea, lehenengo finalista. Zorionak. Zua. Oitxu, disfruta, motel mereziek eta... Bueno, danok erabakiue zuzeala lehenengo finalista. Zorionak. Kriston premioa da, zeo ondo indezun txoinale, gauza asko, akaso. Eta mentxakazu, zure finaleako pasia, bale? Hau zutzako da. Zorionak, Xabi. Zorionak. Zorionak. Hau pari. Eta hemen irabaztiak, pakizu zeiteun beti. Txarintxo bat. Ez, kanpaia da. Venga, amaiok. Ai, Joder, beste galerna bat. Baina galerna ona, Bai, ega beste bat. Eskerrik asko laukote honi, aukera moztazue, behin da berriro gainera. Espero dute Laurak etortzia, alba da, bestela 3 honenak etortzia. Hemendik urrun bada bebai, bihotza hau zuena dela, zapitxo bat. Eta eskerrik asko zuekin pasautako momentu hon, txar, disfrutautako danengatik. Unkituta zaudeta, ez dakit, ona izango den, Ai. Haupa, Xabier, jolin, zelako goza, zorionak. Heldu zara finalera eta lortu oso zure ametsa hori, zure abentura da. Guretzako txapelduna zara eta zuretzat ere txapelduna izan behar zara. Jarraitu indar hori ataratzen, hortxe dakazu eskuan, hemen gauz itxaroten kriston bertzarkari emateko, baina bueno, lasai, ze itxarongo dugu, Guretzako berdin zaigu, txapelduna zara. Jarraitu aurrera eta gogoratu maite zaitugula. Zintzan ba, Xabi? Ama. Ama. Nik basko maitea. Gainera hona etorri aurretik. Idatzi hostal, hori, asko maite hostela eta horrek behi azkenien indar horrek emote hotzuz, ez? Eta bin berriro asko maite hostela entzutiak, jogoi izau emoten da ulurre ikutzeko eta finala alik eta hobetu beniteko. Irabaztia berdin da, baina alik eta hobetu benitzia. Eskerrik asko.
irabazi baino momentan galdu izule. Finaliza zela, zorionak. Ospatu. Zale lehenengo finalista. Venga. Eskerrik asko. Venga, botoari urru hori utxe dutxune hori eskua eta. Venga, hauzen. Bueno, nada, hemen gauz, Ona, Xabi, ona. Beste danak, kanpamendua, eta jakingo ez gertatuko da noain, bale, zuekin. Izan da gube negarrez ezazteko. Baiago genuen ez entzunez begiratu, bestela gube negarrez hasiko ginean, así que hobeto hola. Ikusiko dugu egin zer pasatuten dagan gure lauron artean. Zorionak, Xabi, disfruta. Miratu lurra, Xabi, beira nun daun lurra, ja. Bai, oso gertu, ja. Pausu bat. Bakarra. Toma! Lurra begibiztan! Zapaldu gurot eta lelena izen gurot zapaltza. Ez dut errezipiniko ez. Xavier y ganar! Bai, horixe, bai, a tope, tío. Eta orain guze. Ez dakit, zen ipetxetan eman igual, boto gabe geratu direnak txalupan jarriko zirala. Eta orduan bestean artean aukeratu biotako bat. Baina oin kanpamentura bidali digutenez, ez dakit zer dutzen. Zer pasauko dan. Egin dugun bidea ja, eta hemen geratzeko, tio. Ama, zuretzako da, bale? Asko gurotzu benetan, eskerrik asko da nagatik. Posa. Oso pozik, no? Eta behar neba zen bai. Pero azkenien hemenguak lehiakidek eta lagunek esatut zue animo ondo zabizite. Baina amak hori izatut nien. Zenik nire bizitzan gauzak txarto asko egotan. Eta gauza askotaz damutzenaz, eta gauza asko gatik ikasiot. Horregatik saiatzen naz, beti gauzak alik eta hobetu egiten. Eta onarten ikustut gainera alduna zela. Garbi. Eta gauzak azkenien txarto indabe ikasten diela. Eta hemen bebai gauza asko txarto jotaz bizitzan moduen. Baina buelta moten jake eta zu evoluziono bisa. Asko ikasi dut, dana etorri nazu moten eta nik usto dana mondotela. Eta enoi esku utxik. Eta disfruto zozpillo bat. Eta eskerrik asko aukera bon mutiarren, bale. Udan izan da gure partez, opari bat Xabirentzako. Hori da, egin duenatik. Bai, eta eskerrik asko gurekin egoteagatik, hain ondo, eta merezi duzu. Eta esan da diogu berari zer pentsatzen dugun berataz, baina igual honekin, gesto honekin, gehiago berak hobeto ikusiko dau edo... Hobeto balorako. Hori da. Eta Xabi finalista, claro, hombre, espero neban, pentsa barik esan dut Xabi. Eta urte nadean zubaten bate, digo, no, tío, biek ez niguro Xabi, behar da. Noan nahikoa kaltetu batzetat, pobre. Eta finala ez dakigu zenbatekoak izango diren, oin bakigu Xabi dagoela, baina ez dakigu irukoa, laukoa, ala zenbatekoa izango da. Poskaketa negatiboa izango balitz, hor bai aldatuko nuke nire oinartino jarraitu duan estrategia. Bai pentsatzen dut igual, gero finalean
maila hobe bat emateko, pertsona batzuk maila hobea emango zuten beste batzuk baino. Etxera bidali behar badut baten bat, ni jargi bidaliko nuke. Ez, ikusten azkanpoan, dueloa, jokua, botaketa ikusten azkanpoan, lasai danoi. Hasieratik gaude gu alkarrekin, Kaio Muertoa iritsita lehenengo pertsonakin hitzein dagoek Mikel Dainge izen zien, eta gero bestaletiken jabata bakizuen niretzako zertan, ezin diot bota hau ez dara jabata orduan, nire botu ere ilargintzat izango litzeke. Tristura, pena, baina ezken loregarria da, ezken normala da. Bigarren ez, etorri nintzela. Horrek ja batera egon ziren. Egun bat osorik, gau bat osorik, eta gero ni agertu nintzen, bai. Eta gero ni eta nire burua, nire intentsitate eta hori guztie. Igual nire momentua aldu dela nik ikusten dut, ez dakitze. Entre dekilleria paktoa, jokua ez dutela irabaziko, asamblean kareatuko nautela. Nik uste ja nire momentua hemen barrera oso handia dekotela aurrera jarraituko. Hemen ikasitako guztia kaleraroan. Da ikusiko duzu zelako aldaketa emango duen zure bizitzak. genuen, jarri eta gu gauz superpozik zugatik de zaila pertsonalki. Hemen oindik karambola handia emati da. Ez hasi, leheno bezala etxitzen ja, Ze beti aizea ez, eta gero beti danba horretezea, Ez da etzi. Ez dakigu ze pasakoan. Ez, baina, gaitxi gara bera, egin aldo bideia batez. Xabi! Aditxo. Venga! Ez eta, chaval. Buen día, hor zaude. Oso ondo, tío. Ya sido su lápiz al sol. Vale, los 6. Perdón. Ya está, vamos al finalean, tío. Ez dakigu laukoa, hirukoa. Badakigu baten bat bidetik edatuko dela hondik. Espero dugu behintzat laukoa izatea postetatik alik eta gehien heltzeko. Ilusioarekin jarraitzen dugu, finala agertu dago gainera. Baina bai dagoela abentura gogortzen eta nabaritzen da esfortzu hori bai gure aldetik. Eta, orain ikusiko dugu zer pasako dan gaur, ze badakigu baten bat gehiago joan ingo dela. Nere ustez proba bat baldin badago izangoa Lauron artien, hau da, Ilargi, Mikel, Jabata Dani. Eta hor azkenengo bilek sartuko hiek galerna, eta beste bilek libre. Abentura ia bukatzen dago eta azkenean atxenoz begira oso pozik nago, Igual azkene momentuak haserrezkoak izan dira, baina oso pozik eta eskertuta. Ni ustez igual egon behar bada galerna bat, eta listo. Azkenin betiko pasazio. Bai. Hainbeste buru buelta emate izkio eta gero danak kakazte hau. Arnaz hartuki da, ea ez da, bai? Hartuko dugu lasai. Bai. Bale? Zugatik. Bai. Zugatik. Bueno, kontatu zure familia. Eskerrik asko. Bai, Mikel, eskerrik asko. Bai, horrek emanduzte pena, mutilek Laurok eukindatu tipo pakto modukoa, ez? Eta orduen nik kanpoan ikusi dut nire burua segiduen. Nire ustetan bai egongo zan ondo, egongo litzateke ondo emakume bat egotea, baina ez dut pentsetan aukerari dekoten ez oin. Botuak eta holan badiraz ez dut, eta joku ebe bada, gaizki apurbet zaila ikusten dut, seguntze jokoa den. Epa! Botilla! A ver. Finalean egon nahi baduzue, hau da azkenengo aukera. Zorte hon. Bale, horita SB bardine. Ondo. Probi ongok segur. Probi, ez? Eskerrik asko zergatik. Bare, berdin izeti zeuke galerna batea. Bai, galerna edo proba. Prestai merko jaua, Estoy arreventao. Gau nago ja. Utzituta. Bai. Baina ja osorik, No, ja... Indar barik. Indar barik. Ez dekot indar askorik, ezin nazkazia apenas ibili. Nago oso kantzaute. Izete zer nahiagoten, nitzako bea, probea. Ze dekot esperantza oportunidade bat, ez? Ni galerna nahiago. Oin egon gara Mikel eta ni izketan. Ni nago, oin bertan nago, plantxau.
Laukote, atzalde hon, Atzalde. zelan askan egoko orduk, Luze. Luze eta gogorrak. xabintzako bat ez be. Inbiri pixket emateu. Zuze jabata bueltak ematen buru bai? Kriston bajoia nabaritu izan dut, indarrak faltan, gaur be jan barik ezer. Azken txampa da, dana manduko dugu, baina ja ikusten da, larri. Bueno, lasai, lauroi, askaneko gaukeride, pena merezi dau, bitxu no arte helduza zen, benetan disfruta, emone gurre. Ilargi, Bota, prest. beti prest, oin inoz baino gehiago. Bai, emon dut buelta azkenean egunari eta... Onzer zaz, goitxik, Bai, goixan. Oin lau berrio, zeta zolakoa, bai, demora guztien gora, boien behar, goia. Oin nau goien, nau topean, bai. Zai gelditzen horretan, Mikel, berriz ere serio zaude? Ez, lasai. Lasai? Lasai edo serio. Bai. No, jabata bezala ja indar gutxi dekot, azkar egin beharrekoa, eta finalera edo etxera. Baina topera, dekodan guztiarekin gutxi da, baina dena emango dut. Ospeitziko Spartacus Gladiador edo koala hori zer. Bueno, hauek indarraldeti da justu, neuke egitezan da pixkat antzematet hori, baina hainbesteko ibilbide indenik, xeleurre xamarra, baket gogue hori. Azkenak emateko behintzet eta ilusionautu. Ba, oso ondo. Aurreko atal batian, azaldu genizuen, Karibeko ura hauetan itxasontzi eta galeoi asko daudela ondorauta. Urazpin aurkitu berko dituzue kainoi bola batzuk. Bakoitzak, Ilargi, Mikel, Jabata eta Xuan zuen izenak edukiko ditue. Aurkitu, honea ekarri, zuen zuluan jarri eta kanpaia jo berko zue, bai? Hori da gaurko egitekoa. Nola burutuko zue? Hor ikuste zue iparrorratz bat bakoitzak bere paren eta palare bai berko zue, bai? Orduan, horiek baliatuz, pistak emango zaizkizue, iritsiko zate bola horiek aurkitzea eta hona ekartzea, jokoa bukatu alizateko, bai? Zemuz moldatze zate iparrorratzakin da. Orientazio kontutan, Ilargi? Inoz ez dut hartu osa bat. Ni berdin. Ez dakit, baina bueno. Benetan, ixebez? Ixebez? Ba, mobila, aplikazioa, baina ez da berdina, jo que se. Aventura programa eta etorri zazete iparrorratza ikutu barik. Bai. Eta hemen nago. Igual gaurre, ja. A ber. Hor da momentua. Ni bai, ni zeo zer ibilitanaz, baina ikusiko dugu. Bueno, bilotzonekoa zean ez akaso gainontzeko aire laguntza jezu, ez? Zure ezagutzak, transmitituko iso. Burrukan ez dut lagunei laguntzen. Xua zer, bapez. Pero? En serio? Benetan? Benetan. Serio, benetan, Bai. Ni baino txarro. Proba derra. Azkenengo aukeride eta egoera honetan, pire jarraitzuko dabe eta pik gelditzen di. Etxera. Bueno, behintzat. Vale. Bueno, biz egin dugu, ja. Finalera, ni. Hoi da jarrera, Ilargi. Hola izan berdu. Horta etorri zea. Bai. Nik emongotzu lehengo pista hori, eta da. Bigarren pizti eukiko zue, eguzkixe sartzen dan lekun. 3, 2, 1, aurrera! Zein fikatzen da bide berriro neguiek hor? Zut ulertzen. Sekula ez diat ibili iparrorratza, teorikoki bazakiat gutxinokela bera, baina ide asko ikez egitezan. Esan digu bigarrengo pista aurkituko deula euskide iskutatzean tokiden, euskide iskutau hemen iteo aldimaek, hemen ingurune honberkoik, zekia. Ez dakit lurrean egongo dan. Hauretan dago, pista. Egunero ikusten hau sartzean eguzkia. Eta oin badu garantza. Eki aldetik atera eta mende batetik sartu. Baina zaitik dauz bilituten berriro glupulea. Ez dut ulertzen. Antieko bilen. Torboia bat, begiratuko dut, aunque sea. No, zer aurkitu behar den bez. Nago, ziegat. Ez dakit uretan izan behar da.
Baina ez da, ez daeko zentzunik. Ez da nagoite nazioak. Dios, panegia. Da, 10 graduta, 25 metro. Baina, hartu behar nuen ja. Handik hartu behar du, jo. Brújula, Mille. Egin dut, Justo ez dakit nomen aputzen. Bai, egin dut, ondo. Pausea da nahi petutan, hau nondik da? Hartu duten ekutik? 30 metro. Baina behar dutu. Ara joan eta brujularekin, pentseta dut. Ez da mugitzen. Ez da mugitzen. Zer egingo dut? 120 gradu, 55 metro. Zergaitik ez dut eraman nirekin, tio brujula. Cago en la mar. 30 gradu, 120 metro. Baina nahi petutan, a ber, beste polizi, en vez de sartu beharrean, enmei egiten badu justo kontrarrako bat 120 menos, ez? 135, bai. Tot esto. Zergaitik ez dut eraman nirekin ban. Ez alda nire? Ez. Bai, zidot, pintzortan. Me cauen. A ver. Ez que ez inoiz, tío. 127 metros egiten badu kontrakoa justo, honantza torriko da. Norpean hau hemen. Gero. Azetik ez. 25 metro. Gana ez deko bigorri, segatik ez que azaldu ostenak ez da horan. Lo primero es que ez dauk geldirik, lo primero eso. 110 gradu. Hortik. Torri naizen bidean. Torri naizen bidean, hau ez dute galduko. Torri naizen bidean. Sarriotik. No me da metik cara. Es que da justo holan, yo creo. Ba, 35 metro, urakin kanpo, ez, urarekin batera. Bitzi gora bera, konsumez metro batez. Hogeita malau, hogeita mabost, tiene toda la pinta. Men beste pista bat, ez dakit zer dan, Atzera, igual. Baina galdu barik, luego me conozca. Finalera bai, heldu nahi dut bai. Eta finala irabazi bai.
Etxagiatela zertan nahi nagoen hor uretan alpalperik. Boia antzeok. Jartze zitean, 30 gradu, 120 metro. Baina boiatik baldimaek, Eskolak eta garriek, me cago en la leche. No es eso, no. ¿Estás bien, en serio? Oh, tomamos metro, bai. Bueno, conté cuántos barrilos para la espada. Poeta maíz, poeta mala. Poeta mago, suba, qué diferente es. Argi dagoela, zona honetatik dela. Calculatu. Segian, nola norabidera. Mendik egongo da. Zara? 110. Zen horrela. Horrago ezen. Nik hartzen dudan lekutik pista izango bargo da koordenada horreik, ez? Ez, lekutzen. Lupa dago urez beteta gainera, osea, eskestoa. Eskestakit handik bada, edo emetik dan. Metroak ez dira emetik ara berdin 20 metro, handik 20 metro arantz. 30 gradu, 20 metro. Esan barko litzateke pizkat arantza eta gertuen, ni gertuen, baina non? Zulatu da inez. Joder. Joder, macho, es que está aquí non acabau. Joder, baina 30 jartze bainik itzea 30 ordin hundidak. Hauen diaz. Emerdian. Harriak eta harriak, hostia puta. Besteko harri. Gutxe gora bera 20 metro hau izango da. Ez da berdina, hortik edo ez dakit, nondik? Topatu berri hona, norabidea, baina ez dakitzelan. Me guzti ezatzen den lekue. Oestea. 95 zen ara. Non dago? Hostia, bengaritela, hostia. 220 gradu, 60 metro. Joder, zesta. Dago, bustita, barrutik, bada. Pentsatu. Referentzia hartu behar da handik, ez emetik. Zer nire emetik markazten dazte, holan, baina handik, segurazki, ba igual ez. Bat, abiru, da. Hori bat, hortik emetik izango da, ez dakit. Ura azpian berriro. 110, ora. Hori banekian. Orduan 220. 60 metro. Metro. Ez que, creo, ikusi dutzetela papera, usteot berea izin dela. Eta izin dela 110 eta 50 pauso. Mikel, 110 ukin dozu? Bai. Vale. Una botella. Unda hamar eta bost, bai. Zeran altua hori referentzia unda hamar onde.
Menos mal que ez dakit erabiltzen, ez, kerrak. Ez burruken gabiz, normala da. Baina berea, da, barbada. 25 pausu dire hau. Nireak ziren 25, berea 25. Eta berak ukin dauz, 110 gradu, eta nik 120. Beste 10 pausu metik. Zer berak ukin dauz 25. Eta, bederatzi, 10. 10 gradu direz hauek, ez dakit, noto nire. ¿Cómo está? Pura espía. Espía. Beltza, edo ke. Hemendik egon behar da, gertu. Adibidez, honek 70 dauka. 70 dago arantxa, nik joan barnaz askoz beharago. Suposatzen dut bola egongo dara, kainoiaren bola edo. Baina ez dakit hemen bada, edo itxasertzen osoa egingo dugun atara. Zu zer dekozu 70? Bera ditut pauso gehiago, ni ditut grado gitxiago, eta metroak bebai gitxiago. Beste bat hartu dau? Ja lortu dau? Besteak baino beto. Ja, baino beto. Utzi, bola bere lekun. Mikel, bakizu zerren bidan, zorionak, abenturan jarraitzezu, eta finalistiza, zoriona benetan, aupai. Kampai jo, Mikel. Venga. Hostia, bai! Fuerte. Venga. Vamos! Ona, Mikel, zorionak. Joder. Bidai luzea, tio. Behar nuen, Azkenengo orduak izan dira, utzi digute supertxarto ja, burua, gorputza geuden superkantxatuta. Ze ondo, tio. Kau gendi. Mikelek dira basi da bola. A ver, mira sakonera, no baituten. Grados igual. Con un chavo. Eta egit ondo markau diten, honea, ekarri nau. Eta egit hor dia. Ez que ez deko dindarrik, benetan. Ez da ribet. Metroak bai, hostia, baina 50 gradu ez dira. 50 berdina. Berreunda 15 gradu, 15 metro. Ez dakit ondo noagon bez, así que... Adainekoak enduko dut abez, ez que ez dakit nondan. A ver, bolan alba hoten zeu zer. Ukutu edo zer. Joder, bona begiratuten. Jo. Ia. Ondo 50 gradu, 50 metro. Baina hau dago ni baino txarro.
Zeu zer ikusi dut, zeu zer, bai. Zeu zer, bai. Oingoan bai. Eta brujula itzidotan, mierda. Kaja bat. Hemen egon behar zartzea. Hemen dago pista. Ilargi. 250 metro. Kontutan izan da, hori izin direzela 120. Nola brujula de mila, bale? Joder. El desastre de Puero. Estaba en la mar. Oso txarto egin. Ligak, Guerrero, merecido. Se jabata. Desastre. Venga, ipini hor. Jabata, zorionak, zeusa 3. finalista, abentura honetan, jokan bai, ardura gari. Zorionak. Da, desastre proba. Oso azarretura nirekin, da, bueno. Bueno, baina finalista zea. Ja, baina oso Jabata, txarto, tío. oso txarto. Oso txarto ikusi naz denbora guztian. Deseroso gainera, gauzak aurkitzeko. Gero distantzia be neurtzeko txarto. Bueno, baina Mikel ez gain 2. finalista zea, finalean zaude. Ja, baina, bueno, gaur zerre, nokolako anaz ni. Bihar finala eta irabaztera joango naz, baina gaur... Baina gogo horiekin ez, gogo gehiokin. Bihar ondo, baina gaur momentu 10 minuto behar ditut. Un momentu namorru, Beste dananak ikusi ditut. Neri ez duen ikusten da. Ikutu dut, tío. Lortu dut egitea. Amnea. Ba, zin nintzen gara, Jon. Zin nintzen eta... Besteak? Lortu da hurien. Osa, genera, zizkena. Bueno, ez dut zara hurea. Oso ondo, Xuan. Horrible. Espero eta bezala. Ze pasada ba. Zorionak, Ze pasa, Xuan. Azkenengo pistikin, haue Ilargi eta Jabatan bola ikusten ditun da, neri ez? Falta. Bueltaka da, ba. Berandu ja. Bueno, ba, Xuan, oso gitxiatxik, baina abentura hontatik kanpo gelditzen zaz. Bai. Unenak irabazi dezala. Bai. Da, leizte arte. Hau, Ilargi, animo! Behintzat hartu zuta, venga, torri! Bai, nau superpozik, egin dutelako amnea. Amnea egin duzut. Eman gotzak apaiari? Ebi Joseman. Oda, Ilargi. Ondo. Eskerrik asko. Zorionak. Oso ondo. Lortu Bai, ezu. nau superpozik, nau negarrik jo. Egin dutelako... Dana, egin dutelako proba osoa. Nau, posu. Ba, nintzako ja negaz irabazi dut dana.
Bueno, laukote, sorionak benetan, lauroi. Eskerrik asko. Lan bikaina, proba esan erreza, eta benetan soriontzeko da, lauron lana. Oso lan ona. Bai? Ze serio zaudeten? Osea, finalea sartu zate eta venga bai. Serio berreste zuenok? Eskerrik asko. No azue aldau, No azue aldau, ni jumo nau finalea. Ni pozik nao. Orduan, Mikel eta Jabata zuen bideok abenturan jarraitzezue, finalean zaudete, bale? Xabikin batea, zorionak, benetan, lan oso ona. Eskerrik asko. Disfrutatxera, irabaztea hoberena, dena emango dugu orain bezala, baina gogorra izango da uste dut. Orduan, Xabi tipo gogorra, Jabata berdin, zai izango da. Eta Jabata, zeo zer barrutik eta posgarri izan bestela xuanei emogotza baukeri jarraitzeko, Mama, zuet ja, eman, Drago bola. Kanta, ospatu edo, dragoi bola bizkatu bestela netxea edo, ze. Gaben dio, eske oin ez nago ezer esateko, aserre nago. Hortxe, esala, hostia, pota. Zorionak bioi, finalizia zeta. Eskerrik asko. Zorionak, chicos. Zorionak Jabata bai. Ia, indar guztiak. Placer bat benetan. Niretzako abentura hau biziko esperientzi politena izena, gogorrenare bai, aldiekin, baina horta etorri gara ez. Eta eskerrik asko zueire, kiston lana indezuelako, atzetik, ez dakigu zer dago, baina pentsatzet eundogu izango ala, hori bai. Gutzako plazera zu hemen egitzi. Bai. Ilarri, zurire zorionak. Bai, mila esker. Nitzako lehenengo egunetik etxagun bertzen maja, eta... Ez dara, nitzako programa ez dara, esan ez egunero, baina azkenean erakutsi duzten pilo bat gauza, nire buruan gan. Eta nau, bernetan eskertzen dutu edala danoi. Egin duztasun abentura eta ikusi dutuan gauzak eta horrek. Izan dela, ezagutu da jendea bebai, izan dela genial. Eta oso pozik noala. Pena, zer ez zatela egingo finala, baina guztu egon nazela. Naz eta aserrea eta nire gora berak eta burua galtzen dutela batzutan ez. Baina ni nazen moduka, barkamena be horregatik, danoi. Eta benetan eskerrik asko abentura batik. Bueno, busti pixkat, zenek uste zira ziko laber? Xabik, bai, argidekot. Eta gero gonda nirez, gero nire bekotea izan da, nire gora berekin, nire gruagatik handu dugu bi proba, pentsa, dana deko. Gero, emodotxet hori jatekoa, intoxika hori indotxet, imaginatu, pobre. Izan jo, bai, berak irabazi behar dago, ez. Eta Xuan, zura postu zein da? Nik usteet benetan mereziula, eindun danaatik. Bale, Jabata. Jabata. Saiatuko naz. A ber, pixkat kontagiat zaizu Xuanen humori hori ere bai, Guain, kanpamentuan hitzeiteko, debatitzeko, vibra honak transmititzeko eta indarrak emateko denboa dakazue, bai? Eta bertan agurtzeko ere bai? Eta finalistai sorte hon, Bai. Animo. Eta buelta hona izan zuek, bai? Zer bat. Lau kanpai entzun die. Ez dakit, seguru aski azkena ilargi izen dela. Izen bada uretako proba bat edo zerbait. Triste ez nagoelako finalean eta ez dutelako jarraitzen honetan, ez? Ez nagoelako ni finalean. Ja, hemen egonda, ja finalera, ez? Zer izango zen ja la repera. Pentsatu dut, bigarren ari joala. Denbora guztien. Qué flipada. Javi! ¿Qué pasa, Zelan? A ver, ya no finaliza. A ver, venga, bota. Iruko finala. Bai. Osea, ita beste bi. A ver, venga, porra. Venga, porra. Batzu. Bukaeran esango jau. Gaber aurpegiak. Joder. Zentzaz matu. Eta Mikel? Bat asmae. Zu. Ez? Ez. Mikel bai. Zorionak. Mikel izan lehengoa. Lelena, Mikel. Zorionak. Ez. No, ez. Hane bigarren. Zorionak. El titán, berrankudiaga. Behintot, apnea, bola, karriok, bola, kainoi bola. Boa, txabal. Zorionak lauroi, Boa. Hoxe, honenak irabazi dezala. Hori da. Increíble, egin dut. Eta oso harro nauzutan. Oso harro. Hombre, eta nik. Ja, horregaz, nahiko. Bueno, hartuko guzti gauzak ez, Juan?
Hori. Pasa ondo, bale? Disfruten. El Spartaku. Agur! Hostia, pena gazoin, Lehen, aserre eta oin pena gazoitzu. Arantzie horre ukikoet beti, edo azkenien horre esan detena ez, balora berda indeun ibilbidie, penun pentsatzen horren gogorra izango zanik abenturie, pila bat disfrutaet. Xuan! Gara gizeuzaz! Hostia! Joder! Baina... Ondo ez zuen nengo zuen programik baino... Ondo. Lengu zuen lagune, dana. Ba, igual behakin jungo naiz. Ai, hoxe. Baina gaur berriz trampa hortan eroi? No. Nahi behitzen, bihotza irabazi. Iepa! Aino! El Spartaku. Oin pena gaz ez egotegatik finalean, baina oso pozik lortu ditudan pila bat gauzekin. Gaur oso azkenengo hau izan daitzela hori apneana egitea, ja nintzeko brutala. Zu, badakizu nogaz atzedien beroetan. Joder! ¡Rico de vuelta a Danoi! Es un normal. ¡Oh, tío! ¡Tú no crees, hostia puta! Es que ya os berbetan, es que me he dicho berbetan, ¿qué quieres que haga? ¿Que me saque el pedernal del potorro? Janaria, alcohola, o sea, entra. ¿Esto tú es que ni ese de guchaco? ¿Os habéis puesto tanta piña? Lleva lata eta bateres guretzako. Latas! Jargi! Pues si queretan. Parkatu, amatxo. Parkatu. Gati buen gati. Vale! Parkatu! Ahí va, nire izena presestatzen esan. Zoragarri, arrotekoa data, venga. Lortu dut egitea. Eta oin jazto gure joan. Oso arrenuntzita. Hombre, eta nik. Da, postasuna, zoriontasuna, gauza asko pentsatzen ditut orain, baina benetan pozik, no? Lortu dudala. Osea, helburua zen finalean sartzea eta lortu dut nire kabuz eta nago superpozik, superarro, gogorra izan da eta orain nago lortu dudala, lortzekoa eta pozik. Lau galerunatan libraunaz, eta... Igual da bizitza ikusten dutelako beste modu baten, irribarre batekin. Igual bai nina zelako gehiago hormak eraikitzia baino zubiak eraikitzekoa, ez? Eta hori azkenien ikusten da. Bueno, Horra fari, ez? Espero dugu baiet. Espero dugu. Baina maitxo baten, Gaur ilusiorik ez eukitea. Zaila izan da nagino ailegatzea, baina lortu indugu, oso pozik nago. Azkenean gura dudana da disfrutatu. Espero dut aurkariak bere maila onena ematea eta onenak irabazi dezala, baina disfrutatu topera. Zua ikusten da bat! Guazen! Kutsatxo bat eda ikusten da. Faltaietan haun zatia izango da. Igual, bai. A ver. Asko daude, A ver. Me cago en la leche. Así, en zer rollo asko hori. Hau paukua da, indio idarra.
Simba. Beharrezkoa, baina ja. Bai. Gure mundu hauen handi bata, da hortxe, osten duna, altxore derba. Eskatzen dugu bakoitzak desio bat eta egiten dutxegu fogatari salto? Buah. Bai? Perfecto. Bai? Hombre. Venga, va. Errebanik, Japa! Bueno, espero dut nirea... Betetzea. Betetzea eta zuona, ez? Erabakigu zer eskatu dugu bakoitzak, así que... Ni ez dut eskatu. bai, Ez. Bueno, orduan zurea be betetza. Bueno, egunon, iruroi. Eguna. Gure naufrago finalistak. Hau irrifarrakola, bai. Noizak pasa, Gaur bai. Gaur bai. Eta sinistezue ja finalien zaudetela, Bai, oze? Bai. Ja barruan gauz. Nauten zoia, Gogotxu, indarrez. Bai. Baina naberituten da ja nervioak eta badozela. Tensinua ja zilako Hori da. gorpuntzera torten. Merezimendu osoz, Xabi geukira uberan denpori, hemen dakau zeuentzako bai. Mikel, hau zeuride, gabata hemen dakazu zure izena, zure botei hau. Bakizue, proba guztietan bezala finalean. Kanpaia jotzen du lehenengoa, izangoa, irabaztia. Ezinbestekoa izangoa lehenengo beltzia, naufragokeko lehenengo irabaztia izateko.